Jon Medrano, Nordic Walk kirola praktikatzen duen irundarra da, azken aldian, batez ere azken 2 urteetan, garaipen ederrak lortu ditu, Europako eta munduko txapelketetan, eta horren ondorioz ere, Irungo Kirol Galan nominatua egon zen, gizonezko kirolari hoberenaren saria, baita irundarron sari beresi hortara ere, eta gaur gurera gonbidatu dugu, batez ere, Nordic Walka zer den, ez, jakiteko, eta pixkat berak kontatzeko zein izan den bere ibilbidea kirolari gisa. Kaixo, Jon, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi, eta hemen elkarrizketara kontatzera zer den kirol minoritario hau, eta bi bastonekin ibiltzearen kirol hau, ez? Ni orain dela 7-8 urte hasi nintzen ipar martxako kirol hontan, ez? Dena inglesez erran beharrean, karriko dugu gure aldera. Eta honekin hasi nintzen ikusten nuelakoz kirol posturala zela eta horren inguruan osasuna lantzen altzela. Bai eukinuela, ni beti izan naiz kirolaria, ibili naiz eskualoian, ibili naiz igiriketan, txikian nintzenean, eta egon zen bolada bat, egon nintzela geldirik, eta kirol honekin berreskuratu nuen kompetizio arlo hori, osasuna eta kompetizio arlo hori. Bai. Aipatu dugu, ipar martxa, euskaraz horrela deitzen da kirola, hobeki ez, gure aldera, zuk erran bezala. Kirola hau bi makilekin, ez, ibiltzea da, horrela labur-labur erranda eta ez, sinplekin. Ez dakit mendian egiten den kirola den, edo bertze errepide lauago batzutan ere egin daiteken, edo bertzerik gabe batez ere ibiltzea dela, ez, kirol honen oinarria. Bai, azkenean ibiltzeko patron natural horrei gehitzen dizkiogu bi makil, bi bastoi, eta bai egia dela mendiko makilekin konparatuz aldatzen zaiola eskuko engantzea, dragonera deitzen zaiona teknikoki. Eta gero, bai baduela teknika espezifiko bat, ez? Makila sartu behar da bianken tartean, eta gero besoko mugimenduak luzatzen dire gerritik aurrera eta gerritik atzera. Impulso irabaziz makiloiekin. Orduan, hori da kirol honen gakoa, ez? Bastoiak erabiltzea, impulso horrekin patroi natural baten, martxaren patroi natural baten barnean. Eta hori, eta gero, praktikatzen alda edozein terrenoan. Bai mendian, bai zelaian, errepidean, kirol oso moldagarria da toki ezberdinetara. Guk adibidez, karreretan ibiltzen gara, parketan, hiriko parketan, edo errepidean, edo modu ezberdinetara, zirkuito ezberdinak lantzen ditugu bai. Aipatu duzu, makilik gabe ibiltzea eta makilekin ibiltzeak, aldaketa dula, teknikoki ez pixkat aldatzen dela. Ez dakit, hasi zinenetik ona bitarte, besatze dut teknika horretan trebatu izan entzarela, baina ez dakit hasieran kosta egin zitzaizun teknika hori hartzea, edo teknika zaila den, edo... Bai, teknika kostatzen da, rapatzea teknika kostatzen da, eta gero gure kirolian azkenean baditugu juezak ere. Orduan baloratzen digutela nola ibiltzen garen. Eta, karo, azkenean efizientzia bat lortu nahi baduzu, teknika hori, kirol guztietan bezala, landu beharra duzu, kasu honetan, azkarrago joateko, faio gabe, akatz gabe. Aipatu duzu, leku edo eremu desberdinetan egiten direla, ipar martxako lehiaketak edo karrera horiek, lasterketa horiek, hor kontuan hartzen da, zein ailetzen den azkarren, ez, denbora. Baina, aipatu duzu, epaileek ere, nolabait, epaitzen edo erabakitzen dutela, ez, zure teknika nolakoa den, edo ibiltzeko moduaren nolakoa den, ez? Zer da gehien baloratzen dena, edo nola funtzionatzen du lehiaketa horiek edo. Bai, azkenean badire 10 arau bezala, labur biltzen aldiela, hori, bastona sartu behar dela kontrako hankarekin batera, ezkerreko hanka talonatzen badu, lurrera joaten bada, momentu hortan bastoiare sartu beharra da lurrean, bi hanken tartean geldituz, eta pausua ematen duzunean,
bulkatu, lasatu beharra duzu eskua, bulkatu beharra duzu gibelak, eta eskua ukondoa pasatu behar da gerritik atzera. Orduan, da mugimendu segido bat, eta egin beharra dire keinu guzti horiek momentu guztietan. Igual koordinazio aldetik makurrena da eskua hartzea eta lasatze hori, ez? Hori nahiko koordinazioa auki beharra da, eta zaila da. Gero ere, da kirol bat, naiz eta lehendabizikoa llegatu, santzionak izaten badituzu, gelditzen altzara gibelago, ez? Bigarrena, hirugarrena, laugarrena, segun nola joaten diren bertzeak. Entrenatzeko ere, pentsatzen dut, teknika hori entrenatuko duzuela, noski, eta, nola da zure entrenamendu rutina hori, edo zer egiten duzu entrenatzeko? Azkenean, bertze kirolariek bezala, hartzen duzu temporada, fijatze dituzu objektiboak, aurten nire objektiboak adibidez dire ekipoko estatu mailako txapelketa, daramagula ja 3-4 urtez segiduan irabazten, orduan da objektibo garrantzitsu bat, gero individualki bai estatu mailako txapelketa, eta gero gaude hor mugitzen garen atletismoko federakuntzako europeo batera, Madeirara, kluaren solventzia, ematen duen, zer ez duen ematen, eta bai, hori dire 3 objektiboak. Orduan, objektibo horiek ja kontutan izan eta, hortik ja planteatzen dire entrenamenduak. Froga guztiak ez dire luzera berdinekoak, badire batzuk 10 kilometrokoak, pasaren urtekoa europeoan 3. gelditu nintzela, izan zen erdi maratoi bat, 21 kilometro, orduan, segun zenbat kilometro dituen froga, prestakuntza ezberdina. Baina, atletismoen antzekoa, indarlanak, nire kasuan arnastelanak lantzen ditugu, seriak, mendian ere disfrutatu, tirada luziak, bai, hola da. Aipatu duzu, taldeka estatu mailan irabaztea dela helburuetako bat, azken urteetan hori lortu duzuelako. Taldeka joaten zarete lehiaketa horretara, talde baten izenean erran nahi dut, eta individualki ere, baino, pentsatzen dut, talde baten parte izateak ere, ekarriko duela onura edo, erraistasun gehiago, kanpora ateratzeko, Europa mailako txapelketa horietara joateko, edo ze taldekin zaude orain? Ni orain dela 4 urtez, egin nuen fitxa Alicanteko klub batekin, Klub Atletismo Maraton Krebilen. Du izena, eta beraiek kasu hontan ordaintzen digute temporada guztia. Bai trasladuak, dietak, alojamenduak, dena. Eta horrekin egiten aldugu pixket temporada burutu. Talde batean egotia sartua, azkenean, beraiek daude Alicantean, guk hemen ibiltzen gara pixket kalduak bezala ez bakarkako lana egiten. Baina bai ematen dizula ez postazun bat ailegatzera frogetara, talde lan bat ikustea, denok batzen dugula naiz eta distantziakin borrokatu, denok batzen dugula gure partez, dena kumplitzen dugula dena, orduan da zerbait pozgarria, aberastasunak hartzen dizu pertsona bezala, eta da zerbait polita bai. Aipatu duzu lehengo urtean, Europako txapelketa horretan 3. izan zinela, eta horren arira ere, aurten Irungo Kirol Galan nominatua izan zara, gizonezko kirolari onena moduan, edo izendapen horren barrenean. Alde batetik, lehengo urteko 3. postu hori lortzea, pentsatzen dut pozgarria izan zela, eta bertaldetik, zure hirian ere horrelako aitortza edo jasotzea, bereixa izanen da, ez? Bai, kriston ilusioa eman zuen, bai, berriz bueltan, azkenean nire kirolak izan dire beti Irunen, bai geriketa eta bai eskubaloia, bidasoan biek, eta naiz eta orain Irunen ez bizitzea, eta baino bai kontutan hartzea kirol minoritarioa, nire pertsona emaitzen gatik, bai, kriston ilusioa eman zuen, nire gurutzatu nintzen, nire garaiko bertze kirolari batzukin izan direla bomba bat,
bere kirol munduan, eta bai, oso posik, eta ematen dizu, pila pixket, ez, indar pixket, segitzeko, azkenean joaten gara urteak betetzen, eta egon behar gara hor, lanian, eta, bueno, alako gauzak, bai, ematen dizutela indar mordo bat, jarraitzeko entrenatzen. Eta batez ere, aipatu duzu, kirol minoritarioa da, Ipar Martxa, eta horrelako aitortzak jasotzea ere ez da ohikoa izanen, ez? Batez ere, hori, agian ez delako sobera ezaguna, ez? Zuek praktikatzen duzuen kirola, eta horrek ere lagunduko duelako, agian ezagutzera ematera zuen kirola, eta jende gehiago animatzera ere, ez? Pentsatzen dut, zure inguruan ere, ez duzula jende haunitz ezagutuko edo izanen, kirola hau praktikatzen duena, edo zaki? Pues ez, gainera, hori, baditu hainbertze varianteak kirol hau, bai osasun arlo hortan mugitzen dela eta ikusten dela jendia bastonekin kaletik, baino kirol mundu hau konpetitzeko arlo hontan, ez dago hainbertze, ez dakit nola esan, aitormena eta orduan gauza hauek gertatzea, mira, postendu haunditza gainera. Hemen zonalde hontan, ekipoan Alicanten badago beratar bat ere bai, eta biek gaude hola maila potente batean. Así que zonaldetik gu biek bakarrik. Gero bai Donostia aldean eta hola, bai mugitzen dela bertze pixket, bertze klub batekin, baina, bueno, irungo zonalde hontatik bakarrik gu biek. Eta, bukatzen hasteko ere, aipatu duzu hasieran, Ipar Martxa kirol honek laguntzen dula pixkat posturan edo gorputzan orokorrean, aipatu duzu makilekin eta azkenean gihar guztiak lantzen direla, gorputz osoa lantzen dela. Zu ere uste dut hortik ere bideratzen duzula zure ogibidea ez, edo hortan abitua zarela. Esplikatu pixkat ze onurak ekar ditzakeen kirol honek, ez soilik maila altuan aritzen direnak, baizik eta egunerokoan ere praktikatzeko aukera maila txikiago batean noski praktikatzeko aukera dutenak, ze onura ekartzen aldigun gure gorputzari edo posturari, ongi izateari. Bai, azkenean ni beti esaten dut, ni ere instruktorea naiz, kirol hontako instruktorea naiz, eta etortzen diren pertsonei esaten diet, dela plus bat, gehigarri bat, eguneroko paseo horrei, ez? Eta, makilak ematen dutela segurtasuna, baino bai ere impulsoa, orduan impulsoa ematekin besoko lanak, besoko indarrak egiten ditugula. Gero, claro, impulso hori ematen digu gerriaren mobilidade gehiago. Azkenean, impulso hori behartzen digu gure pausua handitzera, orduan gerria landu beharra du gehiago. Eta gero, zirkulazio aldetik, ja badire ikerketa batzuk medikuntza arlotik, minbizia hori, baduela onura bat zirkulazio sistema linfatiko horrei laguntzeko. Beti profesional baten menpe, ez? Baina bai, eta gero, dena dire onurak, kirol hontan, bai. Kompetizio arloan badire lesioak ere, bai. Pasatzen bagara marra gorri hortatik, lesioak izaten badira. Osasun aldetik oso kirol ona, potentia eta lesio gutxikoa, egia esan. Izaten aldiren lesio txiki horiek, edo ze da ohikoa lesioetan edo kirol? Igual mugimendu batez ere ikusi dudana besotako lesioak. Mugimendu gaizki egiteagatik, ez? Soilburutan, eskumuturretan, igual keinuan, nola lasatu behar da bastona, eskumuturra pixke bihurtu gehiago, eta hortik ateratzen aldire, azkenean mugimendu repetitibo batean, zerbait inflamatu zonaldean. Eta orain bai bukatzeko, nola animatuko zenuke jendea kirol hau ezagutzera, praktikatzera, pixkat kirol hontara hurbiltzera bertzerik gabe? Bilatzea zonaldean instruktore bat, lehendabiziko gauza, teknika, azkenean onurak daude teknikan, orduan teknika ongi ikasteko, eta gero, disfrutatzea dela, erran duguna, ez? Kirol oso moldagarria, orduan balio duela hiritik ibiltzeko eta menditik ibiltzeko, ez? Hemen
gure hurbilan duguna da, eta bueno, pues, etekin ateratzen aldiogu, pues, gure entornoari, gure mendiei, gure hiriei, pues, hori, pues, bai turismo egiteko, bai kirola egiteko, eta bai dena egiteko. Ederki, Jon, bueno, urte honetan, badituzu, dagoeneko kontatu dizkiguzun zenbait helburu, beraz, bueno, zorte on, helburu horiek lortzerako momentuan, eta mila esker gurekin izateagatik. Nada, eskerrik asko zuei, nire pertsona kontutan hartzagatik, eta dos gehiago. Aber ikusten garen berriz. Hori da, eskerrik asko. Zuri, aio.